Hauteskunde urtea da, edo ikasturtea da, hasi dugun hau, eta gaur bertan jakin dugu Eusko Alderdi Jeltzalearen hautagaia Bizkaian Foru Aldundirako ez dela Bilbao izango. Bere bukaerako hitzaldian ere izan dira kontu batzuk pixka bat harrituta utzi nautenak, ez duela memoriarik idatziko, lasai egon daitezela, gezurrak esan dituztenak, oinarri edo jatorri jakinik gabeko diru fajoak erabili dituztenak, hori horrela izan baldin bada jakin egin beharko genuke herritarrek, ez? Azken batean ziurren diru publikoa izango... Nik ez dakit zer duen memori horietan gordetzeko edo izkutatzeko. Nik pentsatzen dut bere ibilbidea eta jarduera luzea izan dela eta politikoki oparoa eta gizon gaztea dela. Baina egin dula bere ibilbidea instituzio horretan. Horretan, agian beste batzutan. Gerta daiteke, izan daiteke, bere udaleko zinegotzi, o alkategai, o dana delakoa. Ez da bilbotarra. Ez dakit hortikan ez galdera nahi luzatu. Zan eta ibilbide baten, zea badala, ez? Fase bat, ez? Bete dula eta beste asko bezala. Zuri galetuko dizut Markel Olano prest dagon. Bai, prest dago. Nik uste gaur egistezala Euskadira, zatik ezkondu berria da, eta ostialen plenoa dauke, Gipuzkoako batzarra nagusietan. Azkeneko plenoa izango da, baita ere azaldu dute gaur egun diputatu nagusi dena Martin Garitano ez da laurrengotan izango, eta gu lan egingo dugu behintzat gure alderdiaren alde, batzarkide ezberdinak babestuz, eta baita ere, nola ez, beha, diputatu nagusi hautagai bezala. Eta eneko Goie ere prest dago? Bai, prest eta lanen gaina, eta Gipuzkoari begira, nik uste lurralde ikuspegila aparte, Donostiko erreferentzialtasun horrek izugarrizko garrantzia duela, eta nik uste eneko Goia arrazoi eskongatik, talla handiko gizona dela, eta lortu behar deula Donostian berriz ere bintzat Eusko Alderdi Jeltzaleak ordezkatu duen abertzaletasun horren izenean alkate berri bat izendatzea. Donostiaren eskutik, noski.